Kaixo eta ongi etorriak gure kanalera. Oraingo honetan 2024 urteko uztailean hautaprobetan Euskal Herriko Unibertsitatea sartzeko hautaprobetan agertutako ariketa bat ebatziko dugu. Ariketak dionez, eskatzen digu kalkulatzeko A matrizearen heina, M parametroaren balioaren arabera. M parametroa edozein zenbaki erreala izan daitekeelarik. Lehenengo idatziko genuke lehenengo 3 zutabeekin, 3x3ko determinante bat, eta sarruz erabilita bere balioa kalkulatuko genuke. Ikusten dugunez, sarruz pixka bat garatu ondoren bere balioa 0 dela ikusten dugu, balio beraz determinante hau nulua da. Horrek esan nahi du edozein M-erako, M real, zenbaki real bat izan da, heina, 3x3ko determinante honen heina 2 izan daitekela gehienez, Edozein balio ordezkatzen badugu hemen lekuan, lor dezakegu 2x2ko determinante bat 0 ez dena. Beraz, heina 2 izan daiteke. Izango da, berez. Baina hau bakarrik lehenengo 3 zutabeekin lortu dugu. Orduan, 4. zutabe hori lehenengo zutaberen lekuan, bigarren zutaberen lekuan eta 3. zutaberen lekuan jarriko dugu. Eta berriro determinanteak kalkulatuko ditugu 3 kasoietan. Lehenengo zutabean jartzen badugu, azken 4. zutabe hori, determinante hau lortzen da, eta sarruzen bidez berriro kalkulatzen badugu, minus m ber 2 gehi 5m-ken 4 adierazpenera iristen gara. Hori 0-rekin berdinduko dugu, eta bigarren, 3. Determinante bat sortuko dugu azken zutabea, 4. zutabea, bigarren zutabearen lekuan idatzita. Eta hori ere sarruzen bidez kalkulatzen badugu, minus m ber 2 gehi 5m-ken 4 adierazpen kuadratiko berbera lortzen dugu. Hori ere 0-rekin berdinduko dugu. Eta azkenik, 4. zutabea 3. zutaberen lekuan idatzita, sarruz erabiltzen dugu, determinantearen kalkulua burutzeko, eta m ber 2 ken 5m gehi 4 lehengo adierazpen berdina, baina bider minus bat eginda, lortzen dugu. Berdin 0 egiten badugu, 3 adierazpenak berdinak dira, Orduan, erabilik beharko genuke orain bigarren mailako ekuazioen formula. Eta formula erabilita, m berdin bat, m berdin 4 balioak lortzen ditugu. Beraz, m bat edo m 4 direnean, determinante guzti hauek 0 izango lirateke. Eta heina gehienez 2 izango litzateke. Baina m ezberdin bat eta ezberdin 4 baldin bada, heina matrize osoarena, 3 izango litzateke. Zer gertatzen da m bat denean? M bat denean, berehala adibidez lehenengo determinante honetan, aurkituko genuke 2x2ko determinante bat, eta bere balioa ez da 0. Beraz, heina 2 izan daiteke. M 4 denean ordea, hemen 3. determinante honetan, adibidez, 4 ordezkatzen badugu hemeren lekuan, bat 3 4 minus 2 determinantea lortuko genuke. Eta bere balioa sarruzen bidez kalkulatuz, minus 14 dela ikusten dugu. Beraz ezberdin 0. Bi determinante hauek ezberdin 0 direnez, heina gure matrize osoaren, heina 2 izango da kasu hauetan, M bat eta M4 direnean.
Eta hau izango litzateke einaren kalkulua sarruz erabiliz. Beste metodo batzuk erabil daitezke, baina nik uste dut gehienetan erabiltzen duguna sarruz dela, ez? Eta horrelako ebazpenak gustatzen bazaizkizue, arpidetu zaitezte kanal honetara eta emaiozue, sakatu ezazue gustatzen zait botoia. Mila esker!